Kaixo, Oskar Muñoz naiz, Sugarrak klubeko presidentea. Aurten presidentzia azkengo urtea izango da, baina, bueno, egin dugu presentazio hau La Granjan, aprobetxatu dugu Eusnaf hori torneoa egin dugula hemen anfitrioi bezala, eta aurkeztu ditugu gure 17 taldeak, dauzkagu eskolatik, Saski eskolatik senior talderaino, senior emakumezko eta mutilezko seniorrak, eta kategoria guztiak dauzkagu taldeekin beteta, eta gure helburua da dauzkagun jokalariekin pizkanaka gure saskibaloi nivelia igotzea. Eta pizkanaka urtero eta urtero nivelia asko handitzea da gure helburua, hori da. Eta, bueno, hori da gure helburua hurrengo urteetan, itxarongo dugu hauteskundeetan zer gertatzen den, presidente berria etorriko delako. Eta, gaur disfrutatzeko egun bat izan da, eta horrelaxe enfokatu dugu.